igande hontan berriz atore. Gaur, armaizundako zubian erropatak galariko bienak janzteko egune da. Gaur, espillo aurrien, zeuen arpio biena ipintzeko ordue da. Gaur, domeki da. Bai eskariez ipingo guapa da guapo, goizeko 12 mesatara ez duteko. Bai, erligio moduen ulertetuen duen trintxerako transistoran domekatako kantak elegante entzuteko. Udagoenak eitsi dako laitxiaren bat, eta ez dagoenak gure, atati dako txola ardiko atxamarra altabosari. Zehaztera du ez trintxerratik urteten dizen doinuek. Bai gaur, patxadaz. Gaur, akabo gerrie. Gaur, zuetena daku hemen. Munduen zier dauzen zuetenak be, bakerako bidie topatie espero dugun moduen. Antxe dualdek esan zeuen moduen bakezali egari ezeta. Gaur, bare gatoz. Olatobako itxoso platerales. Domeka batek eskatuten dauen moduen. Kuarteleko kontrolien, Wichita Laiman, dani Manbruno zuie. Gaur frentien amakatxue ipinjot, txilin egoteko, basatxie zapalduten egon biharrian. Bertotik botako txutie partie, alde batera da bestera, balantzaka nabien bitxartien. Aztera guez, domekatarako kantak izena dakon zerizien sesino lasaitxuek. Ongi etorri, trintxerako transistorera. Girl, I'm leaving you
tomorrow. Seems to me, girl, you know I've done all I can. You see, I beg, stole, and I borrowed. Yeah. Ooh, that's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. That's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Why in the world would anybody put chains on me? Yeah. I've paid my dues to make it. Everybody wants me to be what they want me to be. I'm not happy when I try to fake it. No. Ooh, that's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Like Sunday morning. I wanna be high, so high. I wanna be free to know the things I do are right. I wanna be free, just me. Oh, man. That's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Yeah. That's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Whoa. 'Cause I'm easy. Woo. Easy like Sunday morning. Yeah. Gaur komodo imindasku hemen gure errekulete txutxu. Bai. Haulanda, sarreran itoitzen igandean, entzun zuie, geure domekatarako kanten serizie egiriko dauen abestize, eta hau Easy Like Sunday Morning, Easy, Commodoresen kanti esan, eta hori, 76 zen mota unzigi jupien, argarita zan temazue. Ba, bai, haue ganera zelan esan, honek James Anthony Carmichael da produktora, bai, Lionel Richie da kompositora, ez da? Bai, hori da, Lionel Richie taldeko liderrak idatzi zeuen, balada geldo hau, eta kantan letri dino zelan maitale despetxatu bet, erlazio sentimental baten amaierien biktime izan dan pertsona bat, zelako errakzinu dakoan, deprimidu edo lur jo biharrien, narratzaile kontaten dau, zelan mantenduten dan tranquil da lasai, bizizekin bintzone aldaketa honen aurrien, ez da? Gaur egunien esaten dagoen chill lotu, aktitude bare da arrazional bategaz. Aurretxik konparaten dau,
domeka goiz bategaz, gauzek patxadaz da impulsibidade handi barik eitzen dugun egun horregaz. Ni junen esaten honek mamoiek, porque santarrak ez dako besti zenik. No, Lionel, etzatzu ondo zauzten? Lionel edako horre gaitasun bete gentiri ikututeko barruen, bai. Beran musikigaz, santarra dingotera honien. Era honien, bale, bai. Ze hau benetako rekluti daue, zeran aiagaten dana eta ikututen txunan ikutu bida lekuen. Bai. Imitzen zu eta tuten batxune bikotigaz edo han sofan bota eta da, terapi, hostizako terapeuti. Bai, tranquilo duten zara bertan. Domeka goiz baten moduen. Bai. Domeka goiz bate frentien, no? Zein zu, trinitxeratik gaurreten aldiz onda edo, zer? Bai, gaurre... Domekatan ez deitzen gerrari. Ez, gaur botak enduin jotez. Somer Sabas. Bai, amakatxu minutu berton, alde batetik bestera, berton hau... gauri, botata. Bai, balantzagi dago tamen alde batera bestera, tak, da hortik nahu berbetan zeu, hori parti botaten, bai, gora begire gaur. Hori ez daitzenik frentiko asuntuk ez dakitzez, bai, haulan etxo, bitu gaur eskara hilko, Somer Sabas, haure Bukoskiko nek esatezen dauena, Gran Lebowski ez Bukoski, Gran Lebowskiko El Nota. Bai, besti lagunek, John Goodmanek bai, militarra soroten zana bai biloentu. Domeki da, eta gaur niri ez deitxu Somer Sabas. Gaur ez dut telefonorik hartuten, ez dut dirue manejaten, ez dut itxen negoziz horik, gaur hauri. Pelikule mandue, bai, han bolera noten zaizen eure lagundanak. Ez da Domeki izango bazen, bai. Bai, arentzako beti Domeki. Domeka zazpiegun. Ondo. Bueno, bai, zer Domeka tranquilonetan ze gizau dako. Urrengo kantie, The Velvet Underground taldien abestireta, mitikuek, bai. Euren 1997ko estreineko The Velvet Undergroundan Niko albumen agertuten da, berau kantie. Bai, egiz esan, iruak aurri dotenez urte bat harin hau, single moduen atazauien Gabon mandan abenduen. Eta hau Lou Reed eta John Caylek Domeka goiz baten idatzi zauen kanti da. Azikera baten Nikon abotsa erun zauen, zuzenekutan, de hecho, berak Niko kabesten zauen, beran emakume doinu gozugaz, bai, grabateko momentuen, ez daitxe alde batera bota bazantzon edo, bai, Lou Reed izan zen abots nagusize, jarri zauena, eta bertan albumien, Lou Reed agerten da abotxe principalez. Eta Nikok, koruek bakarrik itzen zauen berton abestitzen. Desan lehi, igual, de Velvet Undergrounden zapato Domeka goizetan parkatu, honek, gau pasa son 10 seguru. Esan de txobitu nago grabakot, da gero zuken koruek. Bai, ez grabateko modun gaur. Hipotesis bat, Bai, izan lehi. Dauri, diskuen arrakasta posible bat topaten, bertona bestizen, ekospen landu hau da profesional hau bat erakusten dago. Osa, berton itxi zauen diruek orduan, esan zauen bitu aujitazo baten bidu bihurtu, eta estudiziok orduek edo ekoizpen orduek berton kantan enguze inbertidu, olin bat delez. Eta bertan kantan entzuten dan elementu bereizgarri izena Celesta izeneko instrumentu da. Celesta da bel piano bat eta bere hori simuleten dau, kanpaien soinuek, zuk pianun tekla bat joten zu, orduan kanpaien nota bat emoten zu, eta segun ze teklatan joten zu, dako zu kanpai agudu hauet edo baju hauet. Da teknike honek nire iritsiz kantiri etxekotasune motentxo, hauri airie, ze niri personalmente horreke instrumentuek akordaten doz, zelan da honek manibeligaz kordie moten zazun umetako kajak, honek kantak azten zienak buelta-bueltaka tin. Bai, musike kaja. Bai, musike kaja bat. Eta nik uste dut horrek emoten txola hori ambienti Domeka etxie edo familiarra itxentzun soinu eta. Dauri, Sunday Morning, The Velvet Underground, and Nico. Venga, ez bera entzuten. Sunday morning brings the dawn
It's just a restless feeling by my side. Early dawning, Sunday morning. It's just the wasted years so close behind. Watch out, the world's behind you. There's always someone around you who will call. It's nothing at all. Sunday morning, and I'm falling. I've got a feeling I don't want to know. Early dawning, Sunday morning. It's all the streets you cross not so long ago. Watch out, the world's behind you. There's always someone around you who will call. It's nothing at all. Watch out, the world's behind you. There's always someone around you who will call. It's nothing at all. Sunday morning, Sunday morning, Sunday morning, Sunday Ederra Sunday Morning, The Velvet Underground handiko. Bai, Nik esan duten, hau abestize graba hau lehen, bera musike makiniaz. bai. Ditu zer dingetxute. Bera gaztelestiaz, da gero beran ganien imintxo dela beste danak. Beste dana, nik imaginetu ganera, grabaten beste hipotesis, bada, hemen tripli gauzetzaten beste kanpo batetik, bai, bueno, sofa baten etxanda kantaten, da bera musike makinigaz da esaten, graba ingo. Bai, izan lehi. Jakintze zelako Zelako bizizi eruten zaubien honek ez da. Bai, da horren, bakizunek oso naztatauten zan ditzen ganera, Andy Warhol. Bai, Andy Warhol egaz, da. Fabriki gaz. Bai, New Yorkeko estudizuen, bai. Da, inspirazio kasual asko. Da, bakizu bat, tomatelatak eta... Bai, ez da. Kreatibidade, bai, edo non. Parra. Bai. Bueno, domeka politxe dago geratu denametik, frente? Bai, oinguen tranquilidade apurtxu bete ingu alde batera itxi, ze hau gozotasune apurtxu bet zerizu hau iminbidu momentuz, por lo menos, bueno, haunegaz, kantigaz, ze orain datorrena domeka odoltxu bet da. Berton ubi talde irlandarrak, Sunday Bloody Sunday, inguruen nabil izketan, 83ko War diskuen kaleratu zan, bai hamarkada bat harin hau Ipar Irlandan emon zan sarraski bati eitxentxo erreferentzize. Gatazka indarkerizen aurkako protesta bata aukantie, eta dau, hori 1972ko igande odoltzuen inspireta. Egunaretan, tropa britanikuek eskubide zibilen aldeko 14 manifestari hil edo beto zanda erail zaubien, eta abestizek hori berori salatuten dau, bakie aldarrikatuz. Kantiri testu inguru historiku emoteko, 1972ko urtarrien 30 individuatxez, derri irire.
ira eta Ipar Irlandako gatazkie momentu gogorrenien egon zan aretan egunetan, eta kantien letriek erailketa arek sortu zauien ikarie eta sozietatien indarkerizen aurka sortu zan gorroto partekatue islatuten dau erantzun modur, ezta? Era honetan, gertakari aretatik hamarkada batera, ubi taldiek hau kantie kaleratu zauen, bakien ereserki bat moduen, eta lan bihurtu zen, handik aurrera, indarkerize da gerrien aurkako mezu indartsu eta zuzena transmituten dauelako. Entzuten dan baterize, amorrugaz jota dau, desfile militar baten erritmue simuleten dau bertan, beste alde batetik, atxetik entzuten dizen biolinek, Dublineko kalitan joten zauen kaleko artiste bateri emontzoien aukerie, taldiegaz estudioko grabazioen parte hartxieko. Sonoridade epiko bat eta errelau bat topagurien. Bai, igual, honek ze txamporok itxesan da binor momentu nor? Honek, lira izan alda? Igual lire batzuk behoia horrateko. Bai, izan lehi. Azkanien, irakurri dutena gaitxik da hori. Ikusten zauen zelan kaledanak onzien bertan egunien protestak azeta, azkanien kriston sarraskizi izan zaldez. Eta gero, handik hamarkada batera, guzan zauen, hori kaleko hori sentimentu estudizora eruen, orduan ez hauen guzan talde profesional bat etortie, erotie beran doinuek, eta dana perfecto, sino hartun kaleko morroi bet, bertan kalin dauena egunero joten, eta bera egin parte himno horretan. Gero etxeraz ungo zan da, bera tipu, Txo, ez dakizu zer pasazten. Eta inok sinestu, Segas, grabadot. Serdino de flipetazos. Bueno, ez da itxamen medentuen igual, famosuek ez. Bai, oso ezeunek eta... Bai, ondino gazte, ikusten da, epokako kontzertuk eta ikusten basun edo biziteten basun, ondino, da, etx eta honek oso gazte dauz, famosutzi ez. Dauri, handik aurrera ubiko kontzertuetan, baukantie, kontzientzi sozialan tresna moduen erabiltzen da, bera Bono taldeko liderran hitzetan, berak esaten dau, bakien aldeko oiu kolektibo bat biztu nahi zen kantaten dauela besti hau, eta dauri, ni frenti nauen arren, Bono moduen neure burue bakezale amorratutzat dakot, eta 70 hamarkadako Ipar Irlandan atxera behitukun arren, ez du aztuko gaur egunien beherriek sortzen dauzen sarraski da penurirek, egon gitxi irakurri dute Palestinan Gaza eta Israelen arteko zueten bat martxan dauela ja, espero dugu ametik aurrera gauzek ondo zuzen duten badagoen, eta bake baterantz badu zen, injauena dauela inoke ez dauen egako, Eta hori, eta bai Palestina eta bai Ukrania, munduko foko mediatiko euren ganindako, ez du astu bilerro beste herrialde asko dauzela, foko mediatiko horren kanpora dauela, da inok ez dauela itzen berba eurekaitxik, bai eurepe, egunerokotasunien ostizilako gatazka dauzela, eta ez dizela bizi, por lo menos gu bizi garan bezain eroso, ezta? Bitu, entzune geure frentien dauen rekluta honeri, bitu, gerran dauen jentie, seguramente ez da gure gerrarik egin. Eta gerri ez dauinak bizi, handa biltzez pegikan, gerrarantxu gero eta urbilau. Orduen, bitu, hemen daukuman buru gerratik parti emoten, egin kasu, zeu zer badaki. Haulanda, Sunday, Bloody Sunday, ubi. Aurguez. Close my eyes and make it go away.
Sunday, Bloody Sunday, YouTube. Hori da, Sunday, Bloody Sunday, Yubi, bai. Bueno, ointo nue berriro apurtxu bete relajaku, horren beste konflikto da odolen hostien, besti tranquillo bategaz. Bera Frazy Ford da, eta itxukiku inetan imingu Kastelgarreko emakume hau. Bera Kanadatik dator, eta Kanadako ahots berezizinetako bat kontsiderata dago. Kantautorie da, eta haren musiki esalkatutie gatsa da. Askotan nire ustez bai, horrek sailkatu ezin edo horrek musikek ez dakizunez etiketa imini, ez da inagoaz basatozen bat gutxi, bai aurretizela gauze hobienak azkanien ez dakizunien non seka jatan sartun, honen musikie. Gara, ez que etiketan asuntue, balizo dozku referentzireko, beti dan hori, bai etiketak supermerkauen, edo bitu, inteligentzia artifizialezko musiki itxeko talan, bai, balizotxu etiketa batek. Bai, zeugaz nator bat. Kabukeran, hori dana, bueltana esateko baietxe. Etiketa kanpora. Hori da. Azkani zuri belarri ondo moten batxun da, transmititen batxun entzuten zauzena, listo, horregaz ja, nahiko dako zu. Bueno, hau kantarizek, berari atrapen ditxatolan tono folki bet, bai gero atxetik jamon organo modukuek entzuten diez, eta beste koro batzuk bai atxetik, eta horrek toke zaulero eta rhythm and blues ederra emoten txo, eta azkanin Frazyn musikie beldur baku da, eta beran leuntasunen esangu balienti dala bai, dakon gozotasunien, eta ez dagoela inbiar aldarririk dinona entzuteko. Aurre itxik beran doinuek aldo imon apurbet vulnerablik edo zaulgugarrizek, bai letran zintxotasunetik abia puntu bet hartunde, ahots errepikazin bat sortuten dago. Entzulie kantara erabatera erakarriz. Hau idatzi nauenien edo hau gidoitzue iminin nauenien ondino irai esales, beraktako kanta polizbet dana September Fields, eta hauri kanti aukeratu dut, iraieko lurrek. Guztot bakitxara zein dan. Bai, zuk asko dakizu lagune. Bai da, zeuro gusto bardin ere bai. Bueno, September Fields, Frazy Ford. Argu trintxerako transistoretik. You say that's what you have been given.
so tired. Do you toss and turn at night? And are you holding on so tight? Ze ondo eta suabetxu sartuten dazkun gaurko trintxerako transistora hemen Manbruk ekarten dazkun Freisi Forren ahots gozo hau. Bai, ez da ze gozo sartuten da... Alanda guztiz be, Manbruk, gauzetxu bete zango txut. Esan. Ze Freisi For bat da. Hemen abeslari kanadiensi, kanadiensi ez da? Bai, Kanadaku da bai. Kanadaku ez dut okin fitxeta okin dutela, berakanti bai. Bai, eskapitu noren beste Kanadako beste hotxak dako zen aurri be bai, Celine Dion, bai, oso espeziala Leonard Cohen, Leonard da Johnny Mitchell. Da Johnny Mitchell, Da bai, bitu, Alanis Morissette be. Alanis, bai. Justin Bieber ez du zango. Bai, Alanis Morissette. Bera Johnny Mitchell, da Leonard Cohen, da Celine Dion, da, bueno, bera Freisi Forbe, zelako. Bai, Alanis Morissette igual gehiago desmarkako nagoen, beran kantateko hori gaitxik. Bai, estaz. Bai, Leonard Cohen bai dako hori agot sokorroi eta aleluia dolako kantak. Da gero Celine Dion, bueno, beran baladak ez da Titanic eta hori dana. Eta Johnny Mitchell bai, Johnny Mitchell egaz antzekotasun handiz epileten txat, ze Johnny Mitchell beste kantautore bat da, ondo garritxe. Estilu gaitxik. Bai, gitarri gaz da beran doinu hori angelikala, bai. Nik uste dut hau dala, bera Freisi, Celine eta honek danak, uste dut dala aldala esan, hauri ez dakizu Trumpek egu dauela Kanada eta... Gu dau Kanada eta estatu batuek fusiona. Fusiona. Eta ganera, gerra barik. Osa, han ez da gure murorekin mini, uruen mexikanukoen Gu dau fusiona, ez dakizu honetan egun eta ondala batxartute gana, beran Kanadako presidentik, gu daula konfusiona, bai gerra barik. Zaitxuri morra jozota dautxo. Bide, behintxet gerra bategaz, guzango bazan dagoen, bera Kanada batu, estatu batuakaz, bai, gerra bariko da behintxo. Bai, fusiona da absorbido, azkanin hau morrei ez da imperialiste bat da. Ez dut uste nik dagoen nik esan, ez, zudani anai arrebala esango gara, mehen bizitzen ametik aurrera. Absorbido. Supe. Bueno, preparatiako ala, gerrarako. Bai, beste asko, frente asko dako zigiritxe eta remorroi epe bai, Bueno, gaur ez du sartuko bila. Kontuz, pato donaldegaz. Ondo du programita da, ez du sartuko. Ez du sartuko garrerik gaurre, esantzute moduen zuetena dako, garrak beste egun baterako itxikuz. Ez da. Bueno, Freisik igiri dauen iraieko lur honetatik segiku bidie, eta beste kantautore bat emongo txagu ongitorri ze. Bera, Mariana Froes da, eta honek bedomekatarako aproposat izen kanta pilu dakoz. 22 urteko, Brasileko artiste emergente bata, bai, beran gaztetasunek etxoken duten nortasune, eta beran lurraldeko bosano artiste handizenen pare kantaten dago. Sa Paulo irizen, jaizue da, musike singuratute hasi izan, eta txikitzerik bihurtu datxon musiki pasinue. Beran YouTubeko kanalien bertxinuek difunditen hasi izan, eta handik ikusgarritasune eta lehenengoko jarraitzaileek bere ganatu zauzen. Gero lehiaketa lokalatan parte hartunde beran talentuia landuten hasi izan bai, eta azkanin erabaki zauen Rio de Janeiro zutie, kapitalera, bertan Brasileko pop musikeko izen handizekaz elkarlan lehen ibiltzeko, eta ara pasa zen momentuen Rio de Janeiro zanien aurdunein zauen beran gorakadiek esponentzialki despega, eta tita baten hartu zauen jarraitze pilue irabazten hasi izan, beran abots indartzu eta berazile entzulia atrapaten zauen bitxartien. Brasilien zier ospie segiduna atrapa zauen, eta bertatik zabalduten hasi izan, bertako festivalatan eta handi gitxire festival internazionalatan eta Europatik ibiltze beran 22 urte txukaz.
Gaur entzunkon kantie figatekine da, aurton kaleratu dauena, 2005ko maiatxan behatzizen kaleratu dau, orduan hau kanti fresko dau, eta temiek kulturie eta espiritualidadien astatzen dauz, ase moduko termino afro-brasildarakaz. Ostotokin hau fitxetan. Ba, igual entzuten zunien, bai emongo txubelarrire, azken aldizen asko entzuten da sare sozialatatik eta. Mariana Froez, fíjate, Mariana Froez. Mariana Froez. Froez. Vale, emongo txau kandelie? Emon. Mandinga figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Sou da fé, cabeça feita, axé, axé, no peixe do candomblé, axé, axé. Tenho meu corpo fechado, axé, axé, da cabeça até o pé. Quem me vinga da mandinga figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Vai com calma, te segura, axé, axé, quem avisa amigo é, axé, axé, quem não pode com a mandinga, axé, axé, não batuco panijé. Quem me vinga da mandinga figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Onda forte não derruba, axé, axé, nem machuca quem tem fé, axé, axé. Vou nas águas do meu santo, axé, axé, na enchente da maré. Quem me vinga da mandinga figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Da Bahia me mandaram axé, axé, minha figa de Guiné, axé, axé, com a bênção de Caíme, axé, axé, Jorge Amado e Caribé. Quem me vinga da mandinga figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Bueno, apunte izen hau, ze potente dabil. Biluz iganera, bera nahotxa eta gitarrigaz. Mariana Froez, fiagate Guiné. Bituzelako asento txarra imitzen dut. Bai, zuen hizkuntza eskola da portuguesetaten lagun, Ez que imagini dute, bertako programa baten gauzela. Bai, Arrakastatxu da hori itzen, bera Mariana... Radio du Brasil, Radio du Brasil, Mariana Froez. Froez, zelan esango zan da bien. Bai, hablan, uste nik Froez. Froez. Bai, herri putzu eta frantzesata, bai. Fígate Guiné gauzen txuten. Ba, politxo, ez todokin hau fitxeta, Ez, hau eskerrik asko manbru, kantik gaitxik frentera hau tipiez, ze bai, gozo-gozue, nemekarako. Bai, gomeka garra daula duten, lasai, palpalien txil. Bai, estaz. Ba, oin, aspaldiko lagun bat edin mogotxagu txandi, bera Bob Dylan maizue da, eta... Zanzu izena? Bob Dylan. Bidari pesa. Ez dakizun ordan, ez da? Ez da, itxek uste dut honepe, gote bihurtu dago zela dazten dagoela, bai. Bai, leko ezi dut pelikulie. Bai, haunena, bai, neupe ikusitxeako zinean. Txulo tute. Beran, así que, bai, dume, zela, dum zan? Hau aktorie... Bai, hau, duneku eta... Dun, bai, ikusitxeako, da, bueno, ondo. Bueno, hori da pelikula danak dauzitzen, bera morroi. Bai, hori, está en su prime esaten dana, Bai, está en su prime, bai. Bai, bera morroi.
Bueno, hauri, eta pintxekun kantie Don't Think Twice is Alright da estozakin atala prestatu baino harinau, bai lehenoko kantie emintzun Commodoresen Easy Like Sunday Morningen antzekotasun handizedako. Ze hau bai kanta sentimental bata, hemen be antza harreman sentimental baten amaieri egon zan, eta Dylanek diskreto eta samur kanta rendoinuen ironi da humore baltz askodako letratan. Hitzetan alda entzun espentsa geizei, dana dago ondo, hori izenburuk ema esaten dago moduen, ez da, Don't Think Twice is Alright. Eta azalien, hori bai estapen arduragabetasun bet emonten badauen be, ikusten da, barruen badako latxekabe bat, edo bai dauela mintzute, bai berak dino, bueno, ez pentsa horren beste, ez da horren besterako, bai egitzen, barruen baso zer mobidutxo, ez da? Eta ironi horrek, amorru sutil bet botaten da kantako letretan. Askok, pentsaten daue, 73ko The Free Willin' Bob Dylan diskuen agertuten dalez, abesti garaizen ekin zauen Zuz Rotolo neskalagunegaz lotute dauela. Beran eskie itiale arrasan eta Italian egon zan bitxartien idetsi zauen Dylanek, eta horrek kantiri arrakala emozional edo holan poso bat emoten txo, ezta? Italiarra edo italo-amerikarra? Ez dakitzan, bakizuan... Italian zauela esan zan, beran... Bai, ez daiz bera, seguramente, bai, neskalaguna izango bazan, bertatik ibilko zan, ezta, Amerikatik, eta igual ude baten edo jungo zan beran jatorrez ikusten edo familizeri bizite bat eitzen edo, eta zan garaize, Dylanega zantxa platerak botaten non zanien edo ostik beragaz, eta aurre etxik kritiko askok, eta irakurri dutenez, atribuitien daude kantia hau, Dylanek zelan okin zauen, hor etapa sentimental gora beratxu bet. Eta holan, horrek kritikuek bai folk kantagintzan maizulan moduen izendatu daude askotan hau kantie, ze naztaten dau, hori samurtasune kantatekoenan, eta hori ironize, hori pikardize. Beste musikari askok, bai pertsonatu daude hau kantie, tartien Joan Baez, Peter Paul and Mary, Willie Nelson, Johnny Cash edo Eric Clapton moduko artistek, eta kantan Dylanek Dylanen hasikerako arue aldu ere iztu ez da, ondino gitarra akustikoaz da harmonikigaz duten zauenien, eta finger picking estilue, pue barik atxamarrak azotie, eta holan doinu errepikako rakitxie gora da bera, trastietan, eta benetan oso kanta politxean iruztez. Bueno, pentsaten geratu nahi hori tipi nonezetu dauen, igual badau hor posibilidade bat, berak diskografikiek edo topo modure sartuti bikote sentimental bat. Bai, no, en plan erlazio paktau moduko bat, ez da, errebistek eta salduteko. Hori tokaten da nien ekarko zu, Dolly Parton ekarten zunien, bai. Ze bakizu gareri mitxe zantzoela horako trampak, ez da? Bai, Bai, mitxe zantzoien manager moduko tipo guapo bat, beran biran, eta horre laugarren kontzertuen ja lieta baten zandizen. Bai. Da beran, zaten zandan hau manager assistant batelez, bai, diskografetik kontratata dauelez, klausula bat okitze zan dauen txot, Dolly Parton zeugaz enamoraten badan. Extra bat. Okin bizuz, ez dakiz ema zitxe beragaz, eta zema garrenan itxin bizazu. Bai, apurtuteko. Apurtu. Jode, apurtuten zunien beragaz, ingozku kriston kantak. Jode, melankolizerek zoteko. Ostia, diskografikuko zelakutiz, Hemen igual Bob Dylan ere etxoi piolan, bai... fake manager moduko bat, Bueno, azkan iren historiz, reala da. Maitemendu itzen zan dan, Dolly Parton egaz norrestan maitemenduko zan, da, bera Dolly Parton bai, gero kontrato zitxin bizurrela zingu etxo. Ze Dollyk kriston kantak itxeko inspirazio hau da, errealidadie. Hortik iburtengo zan igual Jolien dalako kantak, Ez dakigu, ni badakitz, hori pasa zala, bai ez dakitz konkretuki ze diskotan da.
Da hori. Gentik, zelako... Ekarri, doli parte noiz da... Trikimaiuek, bai, aztertuko erungo txagu trintxerara, berari. Ia, ingo, bai. Countryzera sartzen den gara. Bueno, bai, orain, Dylanen txandi, Don't Think Twice. Protagonismo gaur. It's Alright. Bob Dylan, It's Alright. Well, it ain't no use to sit and wonder why, baby, even you don't know by now. And it ain't no use to sit and wonder why, baby, it'll never do somehow. When your rooster crows at the break of dawn, look out your window and I'll be gone. You're the reason I'm a-traveling on, but don't think twice, it's alright. And it ain't no use in turning on your light, babe, the light I never knowed. And it ain't no use in turning on your light, babe, I'm on the dark side of the road. But I wish there was something you would do or say to try and make me change my mind and stay. But we never did too much talking anyway. But don't think twice, it's alright. So it ain't no use in calling out my name, gal, like you never done before. And it ain't no use in calling out my name, gal, I can't hear you anymore. I'm a-thinking and a-wondering, walking down the road. I once loved a woman, a child I am told. I give her my heart, but she wanted my soul. But don't think twice, it's alright. So long, honey, baby, where I'm bound, I can't tell. Goodbye is too good a word, baby, so I just say fare thee well. I ain't a-saying you treated me unkind, you could have done better, but I don't mind. You just kinda wasted my precious time. But don't think twice, it's alright. Bob Dylanek esaten dauen moduen, ez emon buelta giza hau eta itxi pasaten, edo loko zeu zer da, ezta? Bai, ez pentsa bider dana dago ondo, osea, ez emon buelta larreirik asunturi. Bi beti, bakizu hau Bob Dylanen buruz, bueno, dauz gauze bi, topaten dute zena total interesante, bat da, emoti, hauri, premio novela. Bai, literaturana, bai. Eta ez jutie. Bai. Hori pasan nien irke punto positibo bat emontzaten, doirulauz esanaten bitu. Bai. Morroi txulo da, da ganera, ez da zuen. Bai, horlako... Bai, zauela konpentsa zala haulan zeuser... Ez da zeitxik, bai, bueno, ez da zuen, da horrek asko dino, berataz. Bai. Da bigarren gauzie, da beti entzuten du Bob Dylan orain indiferente,
bakizu hauri Sistodia Rodríguez zetute gero, Sugarmanen historize. Sixto, bai. Ze ikusten dute asko, Bob Dylan, zelan esan, erderaz, Bob Dylan egiten da apurtxu eta fantasize eta Sisto da, haulan, realidadi edo, bai, bize dako estilo oso antxerakue. Honek ez dakitxe Sisto zemat urteo kingo dauen, bai, momentoren baten hor kruzin biko zanzila, egiten dut. Asko gustatzen azure reflexio ez, Siston inguruen banauia beste programa bat prestatuten, trintxerarako, hostizelako historia da Sistona. Soldaue da, Bai. Dokumentala Searching for Superman, kriston puntazu da, azkanin morroien historia, hori da, azkanin zu zauzetzen lan bat, eta ezu ezetuten zan epokan, igual zauze kriston exitazu egitzen munduko beste nonon, bai, ez dako zulez gaur egungo tresnerize interneta eta informazioarine, ez dakizu, da bertara nonok esaten zunien, da bertara zuzenien, eta errealizaten zu, jente dinatzune, buruek bola itzen zu. Eta hori baino gizau, gero itzen zara buelta, eta segiten zu, barrandero... Hori da, bai, hori ekarku, gaur spoiler txikitsu bet, bai, ekarku beste egun baten Siston historize. Bizek, topate dotaz oso berezizek, beran estiluen, bai, antxekotasunek, hor asterotimiko zandun, guri ez daku korresponsalik hortik jakitzeko, hor, momentoren baten nik uste dut kruzin bidizela. Eurek Dylan da Sisto? Bai, nik uste dut Dylanek, hau beste neure pakizuko konspiranoia, bai. Nik uste dut Dylanek noiz Sisto ikusi zauela, eta esan zauen, bitu neukin got, bardinez, bai, nikin goto beto. Bai, bueno, a ver, pentsabizu garaizen garaiko... Zurizen aielez, eta zu ez, txikanu edo. Eso es, bai, bera, azten txindizu kaseta. Bai, pentsabizu garaizen garaiko generuek asko zoten zabila, garaizen, kantxino protestak eta holan kantautoria gitarra bategaz, eruten zana zan, edo norralzu ikusi. Eta, bai, Sisto Rodríguez en historize, dinotxut, aipatuteku dala, eta merezi dagoela itxukirek arti beste baten. Ekarku frentera beste baten. Eta zantzune, harinauku gazlotute, hori literaturako Nobel sari zemontza genien espresentatie, hori beran arrokeri punto handi beti izan zen, bera haulaku da, azkanin antisistema bata, eta berari espatzune representatzen zozer, bardintxo norri izan, baulan esango da, nik ez dut parte hartuten omen, jentik adibidez Oscarretan bezema jente Oscar atore principala antzako, eta ez da huelez hori ezin iztuten akademien edo danadala. Hori ez da bitzen hori. Ez da bitzen ja? Lehen asko, ketzen zaudien. Ezaten da bi, espasatu zen etxute moten. Bitu, pakta itzen da bilela, lakuk askondiz, Marlon Brandok zelan bota zagoen beste indize bat, ez dena izora, laku asko, orduan... Sin más, atxineko old schoolek. Bagana, honek esan zuen horregaz, arrokeri, ni pentsa zaten, arrokeri modure hartu zaten Bob Dylan ez juti, Bai, gero zaten, humiltasun zeu zerre badau ez jutien, zarales emoten importantzi hori. Hor, ariketa bizek dauz, ez da? Arrotasune, humiltasune... Beste batetik pentsa zuk ezule merezi duelako haitxetasun bet. Obamari mozantzebin moduen bakien novela, da presidente izan da estatu batuetako eta zuke representatzen zuen danagaz, gerrarako, hori beste inkongruentzi bet. Ondo, garritxe, mamuru, gustaten zerako domek zauzen plantieten, trintxeran, amakan, imagineten zu. Hemen da bondino, ez da, noiz ipenien palo batega zakatuta lurreri, balantza diozta bateko, baina nahi bajo kametik. Gora behire botako tegun osue. Bota, zeka du ez. Bueno, baina saldi basatizek hartxien gu ez, domata egon ezarren, errimo tranquilidako edo, osake tranquilego. Saldi basati honen inguruko kantie sortu zauinan beste bi klasikazo diez, Mick Jagger eta Richards diez. Crazy Horse, Wild Horse. Wild Horse, ondi etxo desan. Ez horretatu. Ez Crazy Horse imagino, saldi basatizek. Basatizek, Wild Horses. Wild Horses. Zoruek ez, bale. Eta hori, Richards eta Jaggerrekin zauin idatzi, 75 Sticky Fingers diskorako, eta irakurri dutena da itxik bebai, temazo klasiko bat bihurtu arren,
lehenoko grabakatie The Flying Burrito Brothers ekin zauen testa, country rockeko beste talde ezagun bet, Graham Parsons alako Jaggerren lagun mine, da suposaten dut, pasako Santxola maketie, bitu, hau kantidedaku tal, hau dako diratxitxe haunek azdoinukaz, eta hartun zeure formazioe, june grabazioa zeuken bihar loize, eta gero pasa emaitzek. Eta eureken zauen lehenauko grabazioa Wild Horsesena. Hori, danala, kantie gustaten da txonari, Wild Horses, Rolling Stonesena, gomendatu den txat, sartutie YouTubeen, eta topatie Wild Horses Studio, ze bertan ikusten da garaiko Rollingeko formazioa lehenengoko aldiz, kanti entzuten estudizuen dauzela, nasta berri. Bertan agertuten da Richards beran zuge azaleko botakan peru eta sofan botata, begizek itxitxe hau erdi giritxe, nik sospetxaten dut beran gazte garaiko odeiren baten goizen dauela, gero Charlie Watts bateri difuntue, goian bego, Charlie handide, arpi inmutable bategaz, dago entzuten da, pentsaten da... Bueno, pentidako hori hartu. Bai, en plan poker face bat, ez dako, oza, da como isotxezko morroi bat izatilez. Bai. Eta, hori, emoten dago errezaki dakola, edo guntxarra, edo beragaz ez dula hori, edo ez dagoela gustora kantigaz, edo bai, ikusten datxo oso serizo. Da gero Jaggerre bai, gazte, kantiri atentxinu ipintzen. Osea, que gu dauenak hau entzun da gero, YouTubera zuen, da, hori, Wild Horses Studio. Jaggerrek imitzen txotanen atentxingue, ez da izelan kabita txomeran gorputzen beste danen atentxingue, bai, pertsona baten atentxingue baino gizau bintzet okitzen dau. Bai, arepegu, handizedako, bai. Da hori, kritikek gero Wild Horses kantie, baladan dizeneteko bat dela haitzetuten dauie, edo esaten dauie, ze azkenin Rolling Stones gauze oitxute beste estilo baten ikustera, ezta, taldien rock bortitxe edo luizun hau baterako dakon errestasun makarrie eta arrue, hori alde batera itxi zauen, eta bestelako arpi intimo hauet erakutsi zauen honegaz kantiegaz. Eta hori, Wild Horsesek maitasunen kontra esanak azaltzen dauz bai, askatasune eta txikimenduen artien, zelan dakozu aski esara guzun egiteko, bai beste alde batetik bai lotute zauz ezta, beste aldera. Eta hori izaten da, gurrundu biharrien, hori, zinzule bueltan etorri, naiz eta gauzek bukatu edo gurrun egon, bestiengatik betiok ingozule loture txubet. Da, imaginezu bai, beste erlazio sentimental bat usten zugia zu konpartiten denporarik horregaz pertsoniaz, zu konbibiten, bai okinzun historiz egaitxik, beti okingo zuelan linea imaginaizio moduko bat, eta horreken gotxu lotu horrega pertsonara. Orduen, hori da, estribiluek esaten dauen metaforie, Wild Horses couldn't drag me away, bazelan zu, berriro saldi basati edo saldi libre bat izan arren, beti okingo zule olako loture bat bestiengan, edo zeure errebainungan, edo, bakotxak itxidakola beran interpretazioak. Bai, hau 71 esan zudala, ez da? 71, bai. Ordunez, bakizu neri neskalagun hil jatxoan askana. Noreri, euroteriko noreri? Berari, Kei Richardseri. Anita Pallimer, nor? Orain gu espadan, orain dela aurrera auku, uste. Bai, ez, hau gaztetako kanta bat, osak ez dut uste. Horre bai, honek ibiliko esan da. Bai. Ez dakigu, beste espeluko. Espekulazio bai, gerrako aurrek, amitizungo diez, da gero askanien bestetik. Bai. Bueno, baguz orduen... Bai, Wild Horses, The Rolling Stones. Come on, baby.
my hands. Wild horses couldn't drag me away. Wild horses couldn't drag me away. I watched you suffer a dull aching pain. Now you decided to show me the same. No sweet thing exists. Oh, off stage lines could make me feel bitter, treat you unkind. Wild horses couldn't drag me away. Wild horses couldn't drag me away. I know I've dreamed you a sin and a lie. I have my freedom, but I don't have much time. Faith has been broken. Tears must be cried. Let's do some living after we die. Wild horses couldn't drag me away. Wild horses will ride them someday. Wild horses couldn't drag me away. Wild horses will ride them someday. Mamambru esaten egondan moduen, hor dago momentu txuket pentsarek Bai. akabaten duela kantie eta zaldizeko momentua. estabitzen dago Azken subida zaparrast. bai, emoten dago ja badule, rollo fei dagoei bategaz, gitxiki berantza, bai, osto betxen dago orantz, eta azken punteguaz, Berrakitzen dago, ez? Agortu diez. Paraten da, eta repetean ziroku, Ahí está. betetxo txikito de alcalza,
No puedo. Bai, antzekotasuna zudako jonek, Mick Jagger eta txikito. Bai. Ontxek dino zule, bai, beran ibiltzeko eri da zelan txikito ketzen zauen, no puedo, aurrera da atxeta, bai, da Mick Jagger bai... Gorpu oso ezberdine dira, bai. Beran... Estimu, maizue, bardine da, bizena. Konservato izo, bardine non zien. Bai. Jagger da txikito. Tantxa eskola bardinen edo. Ai, ene bada. Goian bego, chiquito la calzada. Bai. Respect, chiquito. Chiquito la calzada de Carbiko Sansun, ¿no? Beran txistik kontaten. ¿Txistik qué es? Bai, kantak bakuz, bakitz. Kantariz esan harina. Bai. Bai, eratxu gustaten beran estilu, no? Apurtxu de kaspozu da. Kato bat ere esan... Bueno, esto sí que induko basatxas txikita bai, bai. Imaginatak eure domeki, bez? Bai, domeki aztenen era pasa barik. Bai. Vale. Ya está... Se txikito de la carta del taquero. Bueno, ya azken balatxu dako ya, elmugera llegaten gauz, bai azken kantatxu dakot, domeka hau maitasune zagurtuteko, eta honetarako ez dakart edonor, lan honetarako, bera soulan erreginen altarien dakoten hiru emaikumietako bata, Aretha Franklin eta Ella Fitzgerald batera. Horretariko bizek espadan. Bera da, eta James, artiste handize. Gora eta, txo. Ja, gero, zer dinozun. Zer, orain hau prohibite, txo. Bai, igual sensibileren bat itzen zu arrotu hortik. Bai, orain dela, zenbat ja, 14 urte ja ez dakune, orain aldezan gora eta, gora eta James eta dana. Enaiz hartu hor bazatzatan. Gora eta James. James, bai, holan bai. Dauri, kantie berrogota zeizen idatxitxe da, hau, bai, entxutera guzen bertxinio ospetsue, 60 amarkadako, amarkadan grabazan. Berak eta Jamesek dakon ahots sendo da emozional bategaz kantata dau, gospel eta blues kutsu handizegaz, eta ahotsan sakontasune da interpretazioen injar emozional asko bitzentxo. Abestize klasiko bihurtu zen, segiduen soul, jazz eta blues listetan klasiko bat egin zen, batzutan top bat aiegata. Eta kantien mezu nagusize da protagonistik ez dagoela gure inongo maitasun merkerik. Osa, berari etxo balizio holan popertxako maitasun bete esaten dana. Horretako, asteguneka zitzen dauz jolastu, kantien bitxartien, azten da astelenetik, eta domekar arte ailegaten da. Eta jakinze zelako estimu edako txagun astebururi, eta asteburuko egun bide libritako zenak, beran ustez, maitasun mota biena, domeka batek emoten txun moduko maitasune da. Benetako dalako, iraunkorra dalako, da sakona, domeka batelez. Orduen pasiño utxe, esan biharrien, jota pasako bat, edo bizi osuen lagunduko txun maitasun bategaz etzen dau hori alderaketi, ezta? Eta domekako bakie eta gonkortasunegaz simbolizeten dau maitasun hori. Beran kantin izena da Sunday Kind of Love. Domekako maitasun moduko bat. Bai, Kind of Love, azkanien, zema da kinetak, domeka angeratuten lan bikoti ebenetako bikoti. Ahí está, domekatan zeuaz dauena, ez dau edozetako. Azkanin zapato gaudien atxaldin dako zune, hori erreza da. Bai, domekan zeure kalbanigaz eta zeure beterrigaz dauena, aurrika garrantzitsua. Zema da kinetak. Baki, asko daki. Nik hauntxe kantien txumaino harin jau, enfadata hon nintzen, zepakizu hau stage badauen bertan Cadillac Recordsen grabata. Borain piletxe ez da zu. Aldo behitu. Ze urteku da hau? 61 At Last albume da. Bai, fijo dauela grabata, horre Cadillac Recordsen. Bakizu horre gara pelikule super txulo bat dau, horre buruz. Da... enfadatan hau, egon nintzen, gudote esan,
claro, bakizuie berak eta irudiz ez bakizuien bada andra oso potente bat, bera lodize oso guapatxue, esan guapie holan zentsuenien, bai agertu zan pelikulen, hau honekin zauen, honen papela, aztu indatzen. Zein, aktoreza? Bai, bueno, aktori, kantanti da, abeslariz da, hauri da kontu, hau Jay-Z gaz dauena, Beyoncé? Beyoncé agertu zain ningonik, Zera ningo dau Beyoncé eta Jamesen papela espadakon antxeko tasun bai, zero patatero. Bai. Ulertu teot gero zitzikin zauen, ze entzuten zunin kanta zelan abestu zauen pelikulerako berakabe kanta zauen. Da hor bai topa zanaten zentzune bai. Asik edatan enfadatan ebitxo. Zelan emintxo behian seri eta Jamesen papelan? Bakizu, azkanen garaiko kanon honek irudi kanonetan ez talde zezartuko zan bai gerozuk pelikuletan saltu emizule eta kartelak eta Bueno, eta hori bai egizau, ze gero konturetu nahi, klaro, nork kantako da, onelez Andriles, gaur egun. Norra llegako da, bai, beran doinutara. Hola kantaten. Hori txorra da txuokin jote esateko. Bueno, ondo da. Beti kuarteletik. Etxugu zantritxeri zikindu, Ez, tranquil, zikindu zekuzun dana, zen nik ondi amakan gani nago, ozak ez da zapalduko. Zu? Bai, pertona hau, akabo arte. Mungo txaguarduen esafrietari. Bai, A Sunday Kind of Love eta James. Ahí estás, gora eta James. I want a Sunday kind of love, a love to last past Saturday night, and I'd like to know it's more than love at first sight, and I want a Sunday kind of love. Oh yeah, I want a love that's on the square. Can't seem to find somebody, someone to care, and I'm on a lonely road that leads to nowhere. I need a Sunday kind of love. I do my Sunday dreaming, oh yeah, and all my Sunday scheming, every minute, every hour, every day. Oh, I'm hoping to discover a certain kind of lover who will show me the way, and my arms need someone to enfold, to keep me warm when Mondays and Tuesdays grow cold. Love for all my life to have and to hold. Oh, and I want a Sunday kind of love. Oh, yeah. I don't want a Monday, Tuesday, Wednesday, a Thursday, Friday, or Saturday, oh, nothing but Sunday. Oh yeah, I want a Sunday, I want a Sunday kind of love. Oh yeah, Sunday kind of love. Benetan bakarra andra honen
ahotsa, A Sunday Skin of Love honetan, A Sunday King of Love. Disloketxera inglesez. Bai, gusten dut. Lehen esan du Cadillac Records, Cadillac Records egatxik esan da zeune, bakotxak erosten zan da ben, bai, benetan Cheese Records izenez esaten zan dan sello hau, da euretariko artiste bat, dakizule zeu. Bai. Hemen, eta James. Hemen Wikipedian dakar Argo Records, hau albumata zeuenak, at least. Argor? Argo. A-R-G-O. Bai, ze hor, bai guze pasaten dan, hor, nahiz eta bertan ez du izun graba, bakotxak beran horitz esan dauen antxa. Sello rio baton zan deretxukaz. Patentikaz da. Estaz. Itxe esan da bien, batak bestiri pasa, eta azkanien besti zenbatxukaz imitzen da, eta ez da gertuten inoiz. Cadillac izena. Cadillac bez, eta Cheese be bai batzutan grabata, bertan, bai autorizek eta norkata dauen distribuidorak orduen, diezain bat ez berdin. Mariboterrek hainbat okitxe esan dauen. Bai, interesanti hori, eta jak spoilerra indu lehen zizto gaz bai, interesanti izango zen, bai etxi espezialak edo monografikuek disketxinak, hainbeste disketxe dauz, eta piso handizeko gintzaguenak, bai Stack Records, Cadillac, Atlantic, honeganak, alduz ekarri. Hori hemen zeure etxin zauz, así que zeure trintxarako horretan, segur zulez moldatu. Engus, beste domeka lasaitxu batzuk ogitzeko. Vale. Da, zer, noiz akabaten da, bakizu noiz akabaten dan tenaldize, edo gerrik ez dago abizeten inoiz? Nik, ez dakitz, tratauren baten badauin sinatu, jabakik ingo badauien, bai ametik, oin momentuen gauze tranquil dauz, eta nik inorre ez zatezango, nik hemen martxik dut, domeki dalakon igual, tenaldiz ez da. Bai. Bueno, Mamru, zer plantieten zua maketa gero, zein gozua, feiz esan, segur, beti joitu. Korrek ezun biko naia, kuartelera, feiz esaten, edo oso zer dut. Akabo tranquilidadie. Amaketi baja, zeu zera falduta al kombate. Da, ongo bari, ez urrenguen, bai. Ala, batxo. Venga, urrengo trintxe arte. Ondegi eta zaindu. Bardin, besarkada bat.